Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorri azaroaren 22ko saiora. Gaur bi elkarrizketa elkartzen dizkizuegu, bi emakume. Alde batetik Ines Castielak aurten lehendabiziko aldiz ospatuko den Euskal Irakurleen taldeen biltzarra aurkeztuko digu. Eta jarraian, esan beharra dago, 24an ospatuko dela eta Euskaraldiaren baitan. Euskaraldia dakizuenez, bihar hasiko da azaroaren 23an ostiralarekin eta honi buruz asko hitz egin dugu saio honetan eta ere asko hedatu egin da, baina oraindik ezagutzen ez baldin baduzue, bi rol izango dira 11 egunetan zehar, belarrik prestak alde batetik eta ahobiziak. Ahobiziek euskeraz egingo dute eta belarri prestek entzun ere egin dezaketen baldin badute, baina beraien eginkizun nagusia da euskeraz dakitenei euskeraz egitea eskatu eta behintzat ere galdetzea. Euskeraz dakizu? Mesedez, euskeraz hitz egin ahal didazu. Eta era berean besteek lehendabiziko hitza euskeraz egin beharko dute. Eta gero jarraitu euskaldun batekin baldin badaude. Horren baitan orduan antolatu egin da Euskal Irakurleen taldeen Nafarroako lehendabiziko topaketa larun batean izango dena eta gero gehiago jakingo dugu Ines Castielaren eskutik. Eta jarraian Pilar Telletxea etorriko da jardunaldi ziklo bati buruz hitz egitera. Zein? Pilar Telletxea hasteko zeineko enpresa sorkuntza arloko arduraduna da eta horren ingurukoa, baina konkretuki emakumezko ekintzaileetan fokoa jarriz. Azkenean badakizuenez oztopo gehiago aurkitzen dituzte gizonek baino eta horrelako ekimenak egitea ere garrantzitsua da. Gero, aurrekoan bezalaxe, xehetasun guztiak. Orain, efemerideak. Espainiako bi efemeride ekartzen dizkizuegu. Hasteko 1462an Ijituen Andaluziarako iritsiera jasotzen zuen lehendabiziko idatziera argitaratu zen. Bestalde, 20. mendean, 1975. urtean, Franco diktadorea hil baino egun bat geroago, Juan Carlos Borboikoa errege izendatu zuten. Goazen azaroaren 22ko titularrekin. Gastu publikoari etekin hobea ateratzeko besteak beste Iruñeko udalak kontratazio politikoa sozialki arduratsua izateko estrategiaren aurkezpena egin du. Nafarroako gobernuak adierazpen instituzionala egin du azaroaren 25 dela eta. Hots, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunaren karietara. Foru esekutiboak ostiral honetan eguerdiko 12etan Nafarroako jauregiaren aurrean egingo den elkarretaratzean parte hartzeko deia egin du. Barkos lehendakariak 9/8 merkatua, Nafarroako arteen merkatua inauguratu du. Nafarroako eta beste eskualdeetako kultura eta sormen industrietako 1000 profesional baino gehiagok hartuko dute parte nazioarteko irismeneko azoka honetan. Beherapenak eskaintzen diren egun hauetan, Nafarroako gobernuak prezioak eta itzultze politikak konparatzea gomendatzen du. Promozioek aurreztea eragin dezaketela dio, baina gehiegi erostea saihestea iradoki du. Webgune berri batek Brexitari buruzko informazioa emango die Nafarroako enpresei.
Emaztea labankadaz erasotu eta itotzen saiatu ondoren, epaileek ez dute erailketa ahaleginik ikusi eta 10 hilabeteko espetxe zigorra ezarri dute. Urtarriletik aurrera eguneko bidaiak dohainik izanen dira AP15 autobidean. Egunkarien txanda, goazen lehendabizi Diario de Navarra ikustera. Titular hau nabarmendu dute, kooperatibek eta lan sozietateek 1187 lanpostu sortzen dituzte eta 20.000-ra ailegatzen dira dagoeneko Nafarroan. Azaleko argazkian Osasuna futbol taldeko harrobiaren hainbat partaide ageri dira kuadernoekin eskuetan. Batzuek laguntza jasotzen baitute hezkuntza arloan. Izenburuak honela azaltzen du. Futbolari eta ikasle eskola, Diario de Navarratik Diario de Noticiasera pasako gara. Lerroburu nagusian hurrengoa ipini dute. Ekonomia sozialak Nafarroako sektore pribatuko enpleguaren 8,5% mantentzen du. Azaleko argazkiak enpresen 9. azoka simulatuaren momentu bat erakusten du ikasle eta enpresari virtualak izenburupean. Eta Nafarroatik Euskal Herria mailara gara egunkariaren bitartez. Lerroburu nagusiak hurrengoa dio. Laukoak legislatura azkentzen du goranzko beste aurrekontuekin. Beherago azaleko argazkiak bihar hasiko den Euskaraldiari erreferentzia egiten dio. Ondoan izenburu hau ipini dute. Belarriprest eta Aho bizi guztiak gauerditik aurrera plazara. Hedabide euskaldunekin amaituko dugu eta lehendabizi berria egunkarira joko dugu. Lerroburu nagusian hurrengoa jarri dute. Euskaraz jakiteko eskubidea bermatzeko adostasun bila hasiko da Eusko Legebiltzarra. Horren gainean beste eduki bat paratu dute iskin batean, bertan Ismael Moreno, jesuita eta ekintzailea ikusi daiteke eta bere hitzek osatzen dute izenburua. Burokrazia ustela, aberatsak eta multinazionalak. Hondurasko exodoaren erantzuleak horiek dira. Beherago, azaleko argazkian, hor ere Arrate Hilaro ageri da, ere esan nahi dut beste elkarrizketa bat egin dela, kasu honetan Euskaraldiaren koordinatzaileari, eta bere esaldi bat ere ipini dute titularrean. Zer aldatu nahi dugun gogoeta egin badugu, egin dezakegu, orain dator zailena. Alboan ezkerrean zutabetxo batetan beste hainbat eduki, lehendabizikoak hurrengoa dio. Aita Mari ontziari nabigazio baimena laster emango diola iragarri du sustapen ministroak. Horren azpian kulturari dagokionez, Agosti Xaoren bizitza komiki bihurtu du Asiskok eta etzi atxarratzen aurkeztuko du. Beherago, kandela baten argia giza eskubideen bidea seinalatzeko dio beste batek. Beste elkarrizketa bat, Edurne Etxebarria, Amnesty International Euskadiren parte dena. Biktima guztien aitortza falta da, dio Edurne Etxebarriak. Eta horren azpian, software librean oinarritutako sare sozial euskaldun berri bat aurkeztu dute, Mastodon. Eskuinerago, albiste gehiago. Ekonomia arloan, Europak beste urrats bat egin du Italia aurrekontuengatik zigortu eta isunak jartzeko bidean. Ondoan iritzi artikulu bat. Azaroak 25, aldarri feminista, Ipar Euskal Herritik. Ipar Euskal Herriko mugimendu feminista. Talde horren iritzi artikulua da. Eta alboan, Osakidetzako zuzendari ohia deklaratzera deitu dute oposizioetako iruzurrari buruz. Amaitzeko bekaldean azkenengo albiste bat, 88 emakume eta 11 ume. Hil ditu indarkeria matxistak berria egunkariko azkenengo albiste horretan, azkenengo hitza ezin izan dut ongi ikusi, beraz zuzenean pasako gara berria egunkaritik Euskal Herria irratiko webgunera eta lehendabiziko berrian hurrengoa ipini dute. Noizbehinkako tratu txarrengatik kondenatu dute gizon bat haren emaztea labankadaz erasotu ondoren. Ondoan eskuinean Iruñea landa eremua eta animaliak ikusgai Pedro Salaberriren margolanetan. Eta horren azpian eta bukatzeko eguneko bidaiak dohainik izanen dira AP15 autobidean urtarriletik aurrera. Pasa gaitezen orain agenda ikustera. Otsailaren 24 arte, gaur barne, Zitadelako Armaretoan,
Ez beti da ez edo no esno erakusketa ikusgai egongo da. Sarrera librea da. Honetaz gain, Nafarroako 20 establezimendu ezberdinetan, Nafarroako tortillaren 3. astea ospatuko da azaroaren 25 arte. Iruñera bueltatuz, gaur eta bihar Baluarte jauregian, hitzaldiak, kontzertuak eta beste hainbat ekitaldi ekintza hobe esanda eskainiko dira 9-8 merkatuan, Nafarroako arteen merkatuaren baitan. Gaur arratsaldeko 7etan Nafarroako artxibategi nagusian hitzaldi bat gazteleraz. Sola, Armendariz, Osés, la herencia bajo Navarra en los apellidos, sarrera librea. Gaur ordu berean arratsaldeko 7etan Katakraken, beste hitzaldi bat gazteleraz Alejandro Foreroren eskutik. Las propuestas de los movimientos anarquistas y el luz punendi del Estado. Ordu berean gaur arratsaldeko 7etan Gaztediaren etxean beste hitzaldi bat, zure gaitasuna bultzatu izenburupean, sarrera librea izango da. Ordu erdi geroago gaur arratsaldeko 7:30etan Nafar Ateneoan, liburu aurkezpen bat, Historias de Vera y Navarra, kasu honetan ere sarrera librea. Ordu berean ere gaur arratsaldeko 7:30etan Iturramako Ziniboxean, bertsoaroaren barne beste saio bat eskainiko da. Kasu honetan hitzaldi bat, bertsolarismoa eta arroka. Hori da izenburua eta sarrera librea izango da. Ordu erdi geroago arratsaldeko 8etan Gaztediaren etxean, antzerki bat azaroaren 25ean ospatuko den nazioarteko emakumezkoen kontrako indarkeria ezabatzeko eguna dela eta. Obraren izenburua domestika da eta sarrera librea izango da, baina aldez aurretik gonbidapena eskuratu beharko da. Horretarako arratsaldeko 7etatik aurrera Gaztediaren etxera hurbildu eta dohainik eskuratu ahalko duzue. Bihar arratsaldeko 8etan Zentral Cafe Antzokian Gatillazo eta La Kontra musika taldeek kontzertua eskainiko dute 15 euroko sarrerarekin. Amaitzeko larunbatean arratsaldeko 8etan Berriozargo Kultur etxean kontzertu solidarioa Fair Saturday ekimenaren baitan. Paz de Ziganda abesbatzak, helduen abesbatza eta ikastorako abesbatza ere biek elkarrekin kontzertua eskainiko dute eta Gernari lagunduko diote, Nafarroako gaixotasun arraroen elkarteari. Sarrerak 5 euro balio du. Eguzkitsu egongo da egunaren hasieran eta amaieran tarteka lainotxo, hego-haizea ibiliko da, temperatura maksimoetan aldaketa handirik ez. Zeroa lainotxo egongo da eguerdian eta arratsaldearen hasieran ostarteak zabalduko dira. Egunaren hasieran Nafarroan euri egingo du eguerdi aldera atertuz joango da. Hegoaldeko haizea ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira, maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Gogoratu gaur ostegunarekin parlamentuko tartea ekartzen dizuegula. Astero gai bat proposatzen ez eramaten diegu parlamentariei eta nahi dutenek parte hartzen dute. 3 galdera egiten diegu, normalean hori esandakoa, pilpilean dagoen gai bat edo gaurkotasun gai bat. Eta beraien taldeen iritzia esaten digute edo kontatzen digute. Aste honetan aukeratutakoa Nafarroako polizien legea izan da, eta hau da diotena. Gure talde parlamentarioak alde bozkatu du, aspalditik gabiltza eta egon gara lanean legea bateratzeko, eta azken finean hemen kontuan hartu beharko da. 2015ean onartu zen legea, gero bere aplikazioa egiterakoan sortu ziren arazo batzuk, eta arazo horiek aldatu beharko ziren. Guk ikusi ditugu, gainera poliziaren barnean gehiengo sindikalak zer esan duen, eta batez ere kolektiboak berak. Ezin da ahaztu, aurreko iazko abenduan herri barneko konsulta egin zen, eta konsulta horren eta konsulta zen lege berri baten alde
eta orain onartu den lege horren alde edukina berdina zela. Orduan, gure ustez hori kontuan hartu beharko zen, ibili gara beste talde parlamentarioekin hizketan eta negoziazioetan planteatzen, eta horrela sortatu da horrelako legea. Gure ustez, orain foru poliziak Nafarroako referentzia polizia eta integrala izateko marko juridiko badaukat, eta espero dugu marko juridiko hori egonkorra izango dela. Lege honetan eta beste lege askotan ere bozketa desberdinak ematen dira, ideologia desberdinetako taldeek alde edo kontra bozkatzen dute, eta kasu honetan, naiz eta kurioso izan azkenean nola eman den eta nola banatu diren bozketak, sortu diren adostasunak nik uste dut izan dela puntu baten aldekoa, eta izan da, lehen esan dudan bezala, Nafarroak behar duen referentziazko polizia baten alde, eta polizia hori integrala izan behar den alde. Gero, nabardurak eta diferentzia batzuk sortu dira bertako baldintzak nolakoak izan beharko diren, eta hor ez da ideologia, baizik eta nik uste dut nola ulertzen den polizia baten funtzionamendua. Guk argi eta garbi esan beharko dugu kontra gaudela, guk uste dugu ez duela inolako zentzurik eraikitzen ari den polizia berri horretan, Guardia Zibilaren ikusita gainera, Nafarroan zenolako historia izan duen, Guardia Zibila etxe historia represiboa izan duen hainbeste urtetan, orain albideratzea, inolako baldintzarik gabe foru polizian sartzea. Guk uste dugu foru poliziak eta Guardia Zibilen artean dagoen desberdintasunak ikaragarriak direla, historiagatik, idiosinkrazia eta izaera egatik, formakuntzagatik, kontuan hartu beharko da ere Guardia Zibila indar militarra dela eta bere barneko funtzionamendu militarra dela. Orduan, guk uste dugu hori onartezina dela, naiz eta gainera planteatu genuen lege hau onartzerakoan ez zela unea eta tokia eta gunea horretaz hitz egiteko, eta ikusiko dugu transferentzia hori gauzatzen denean eta negoziatzen denean zenolako planteamendua egiten diren, baina guk kontra salduko gara inolaz ere. Berriro jakin dugu aurreko astean, aurreko Nafarro Gobernu Kontseiluan enpresa bati, eta kasu honetan Palazio de Arauztegia elkarte mugatuari gobernuak berretsi dio bere momentuan UPN-eko gobernu hori bukatzean zegoen eta funtzioetan zegoen 2015 ekainan Arauztegian eta Lekarozen egin nahi diren inbertsioak foraleko foru interesekoak izendatzea edo ematea. Azken finean, gure ustez proiektu horren atzean dagoen helburu espekulatiboa salatu beharko da. Uste dugu residentzia eta etxebizitzak egin nahi diren proiektu horretan onartezina direla. Askotan esan da, gainera, pelotaz urbanistiko delako bat ematen dela, eta guk aste honetan egingo den osoko bilkuran gobernuari galdetuko diogu zergatik berretsi dion horrelako izendapena, eta gainera eskatuko diogu legeak albideratzen duela bertan bera ustea horrelako proiektua, eta eskatuko diogu bertan bera ustea.